Gaitz eta Janire gara, 13 urte ditugu eta Samueletik gatoz. Guk bideo pentsatu dugu, Samuel eskolatan hastea bideoa ezagutu ginen tokian dela. Eskolatik irten da gero hona etortzen ginen ondo pasatzera. Bosgarren eta seigarren maila eskola hauetan egin genuen, eta errekreotan oso ondo pasatzen genuen. Gaur momentu egin gogoratzera. 8, 9, 10. Harrapatu zait! Alaiz, orain oporretan gaude, eta uda honetan zer egingo dugu? Igerilekuetara joan, ondartzara joan, museoetan ibili. Hori, bizikletan ibiltzea gustatzen zait, goaz! Orain DBH-ko bigarren mailan gaude, eta gure denbora gehiena dereko institutoan pasatzen dugu. Asteburuetan, gaztelekoen egotea gustatzen zaigu gure lagun. Bueno, hau izan da dela, espero dugu bideoa gustatzen.